Piratxoak! Guaka! Ezki kontu kontari. Beldur naiz, oso ilundago. Lasai egon, Nebi, iluntasuna besterik ez da. Ez larritu, Nebi, denok izan gara iluntasunaren beldur noizbait. Antzinako kondaira bat kontatuko dizuet. Bertan, gizakiak iluntasunaren beldur ziren eta amalurrak beldurra gainditzen lagundu zien. Eguzki lorearen kondaira. Istorio hau, aspaldi gertatu zen Euskal Herriko Pirineotako mendietan. Ilargia eta eguzkia oraindik existitzen ez zirenean. Ez zegoen ez ilargirik, ez eguzkirik. Antzinako gizakiak erabateko iluntasunean bizi ziren Pirineotan, eta garai hartako izaki gaiztoek egunero beldurtzen zituzten. Izaki gaizto hoiek, suzko zezenak, zaldi hegalariak eta dragoi erraldoiak ziren, eta egunero lurpetik ateratzen ziren. Dragoiek beldurra ematen didate, batez ere gauez. Ez izan beldurrik, dragoiak fantasiazko historietan baina ez dira existitzen. Superitzelak dira! Egan egiten dute super altu eta super azkar. Baina ahotik sua botatzen dute. Bai, superitzela da! Dragoia naiz! Dragoia gara! Baina ara, zenbat dragoitxo ditugun gaur gurekin hemen. Goazen kondairarekin. Pirineotako gizakiek ez zuten beldurrez bizi nahi. Horregatik, laguntza eske joatea erabaki zuten. Laguntza Amalurrari eskatu zioten. Amalur, esan zioten. Beldur gara, erabateko iluntasunean bizi garelako eta izaki gaiztoek ikaratzen gaituztelako. Horregatik, zure babesa behar dugu. Amalurra, bihotzonekoa zenez, ez zuen zalantzarik izan. Ez larritu lagunok, esan zien. Izaki gaiztoak izutuko dituen argizagi distiratsua sortuko dut. Eta Amalurrak ilargia sortu zuen. Guaka! Kondaira hau, simbolismoz beteta dago. Baldakizu zer diren. Ez. Imaginatu bihotza marrazten duzuela. Bihotzak maitasuna simbolizatzen du. Ai, maitasuna. Edo zuhaitzek natura simboliza dezakete. Eta izarrek gure ametxe derrenak. Eta uso zuriek bakea. Simbolismoekin gure ideiak eta emozioak modu berezian adierazten ditugu. Gure hitzetan eskutatzen diren mezuak dira. Mezu sekretuak. Interesgarria, kolore berdeak natura simbolizatzen du. Eta dar bakarrek magia! Eta zer simbolizatzen dute historio ontako izaki gaiztoek? Badakit, gauza txarrak. Hori da, bizitzan gerta daitezkeen gauza txarren simbolo dira. Eztabaidak eta liskarrak bezala. Edo inbasio estralurtarrak. Hori da, edo kutsadura eta klima aldaketa. Amalurra zikintzen dugun bakoitzean, izaki gaizto berriak jaiotzen dira. Horregatik, zaindu egin behar dugu, berak ilargia sortzean gizakiak eta iratxoak zaindu zituen bezala. Bai. Egia da! Amalurrak ilargia sortu zuen, izaki gaiztoak izutzeko asmoz, baina hasiera batean, gizakiak ere ikaratu egin ziren. Kobazuloetan ezkutatu ziren, inoiz ez baitzuten hain argizagi distiratsurik ikusi. Baina azkenean, argira ohitu eta argiari esker, ilunpetan ikus zezaketela jakin zuten.
Ezagutzen ez dugunak hasieran beldurra ematen digu, baina alde ona begiratu besterik ez dago. Jo, nik ez diote zeronik ikusten gauari. Gauza ederrak ditu gauak. Ze gauza. Adibidez, kanpaldiak egin eta suaren inguruan bildu. Eta izarra begiratzea. Eta gaueko animalien soinuak entzutea. Adi, hizketan ari dira. Gauza horiek ez daude hain gaizki. Igela da. Denok gara zerbaiten beldur. Beldurra sentitzen dugunean laguntza eskatu behar dugu. Kondaira untako gizakiek eta gure nebik egin duen bezala. Egia da, iratxorik ausartenak ere zerbaiten beldur gara. Ausarta izateak ez du esan nahi beldurrik ez izatea. Beldurra gainditzea baizik, eta hori lortzeko laguntza eskatu behar da. Oso ongi, Kemen. Eta izaki gaiztoekin zer gertatu zen? Ilargia zikaratu ziren? Bai, Izar. Hasieran, izaki gaiztoak ilargia zizutu ziren, baina laster, ilargiaren argira ohitu eta berriro lurpetik atera ziren gizakiak izutzeko. Horregatik, Pirineoetako jendeak Amalurrarekin berriz elkartu eta hau esan zioten. Amalur, oso esker honekoa gaude ilargia oparitu diguzulako. Baina ez da nahikoa. Izaki gaiztoak haren argira ohitu baitira eta berriro gure atzetik dabiltza. Zerbait indartsuagoa behar dugu. Ondo da, erantzun zuen Amalurrak. Argizagiare distiratsuagoa sortuko dut eta eguzkia deituko diozue. Eta Amalurrak eguzkia sortu zuen. Amalurrak eguna eta gaua sortu zituen. Jose ona! Egia esan, hori ez da zientifikoki zuzena. Fantasia hutsa da. Baina fantasia divertigarria da. Bueno, bai, hori zientifikoki ondo dago. Eguzkia izugarria zen, oso argitsua eta beroa. Horregatik hasieran, gizakiak ezin ziren haien kobazuloetatik atera. Begiak minduta eta bero ikaragarria zutelako. Baina pixkanaka ohitu egin ziren. Eta haze poza! Eguzkiaren argiari eta beroari esker, landareak eta zuhaitzak oso handi eta koloretsu hazten zirela konturatu ziren. Izaki gaiztoak, ez ziren eguzkiaren argira ohitu, distiratsu egia zelako. Horrexegatik, eguna lurpean ematen zuten, baina gauean kanpora ateratzen ziren. Beraz, egunez gizakiak beldurrik gabe eta zoriontsu bizi ziren, baina gaua iristen zenean, beldurrez jota zeuden. Honen ondorioz Amalurrarekin hitz egin zuten berriro. Amalur, esan zioten, asko eskertzen dizugu eguzkia eta ilargia eman izana. Egunez oso zoriontsuak gara, baina gauez izaki gaiztoek oraindik beldurtu egiten gaituzte. Amalurrak hauxe esan zien, ez kezkatu, berriro lagunduko dizuet. Lore bat sortuko dut, eta hain ederra izango da non izaki gaiztoek ikusten dutenean, eguzkia dela pentsatu eta ihes egingo duten. Eta Amalurrak eguzki lorea sortu zuen. Lore magikoari esker, gizakiak zoriontsu eta beldurrik gabe bizi ahal izan ziren gauean. Harrezkero, eguzki loreak egunez eta gauez espiritu gaiztoetatik babesten jarraitzen gaitu. Aupa, ze ona! Hala ere, lehenbiziko gizaki haiek eguzki lorea basoetatik hartu eta haien etxeen atean ipintzen zuten, horrela gehiago babestuko zituelakoan. Horren ondorioz, gero eta eguzki lore gutxiago zegoen basoetan, eta gaur egun oso gutxi daude. Horregatik ez ditugu lurretik atera behar. Ez eguzki loreak, ez beste loreak ere. Izan ere, eguzki lorea bere habitat naturalean uzten badugu, izugarri hazi eta oso indartsu eder eta boteretsu bihurtuko da. Izaki bizidun guztiak eta Amalurra bera babesteko gai. Ze ongi, gauez eguzki lorek babesten gaituzte eta ilargiak argia ematen digu ikusteko. Orain iluntasunak ez dit beldurrik ematen. Gainera, suaren inguruan historia kontatzea asko gustatzen zait. Pozten nau hori entzuteak, Nebi. Gogoratu,
Deno gara zerbaiten beldur. Beldur garenean gure familia eta lagunei laguntza eskadi ezaiekegu. Beti daude pres laguntzeko. Bai, hori da. Eta orain, nire txikitxok, ohera joateko ordua iritsi da. Ondoloin, bihar arte. Ondoloin. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila gukapiko basoan. Hurrengora arte, laguntxok!